laugarren unibertsitateko ikasleak gara eta Foru Aldundiak prestatutako proiektu batian indau lan, ekonomia eta zergak, eta proiektu honen helburua zen gu kontzientziatzea nola dagoen munduko ekonomia eta baitza iruzur fiskala txikitzia edo saihestia gutxienez. Eta amaiak eta nereak egin dugu bi zati, lehenengo HRI buruz hitz egin dugu, eta horren barruan sartzen da sektore publikoko erakundiak, eta gero iruzur fiskalei buruz baitza hitz egin dugu, eta bestera buruz. Sektore publikoaren erakundien barruan lehenengo hitz egin dugu beran helburuei buruz, gero kupoai buruz informazioa emango dugu, eta baitza hitz egingo dugu Euskal Autonomia Erkidegoan eta Estatuaren arteko ezberdintasunez, eta gero guzti honekin heldu goazen ondorio batera. Sektore publikoaren helburu nagusia da gizarte osorako ahalik eta ongizate maila altuena izatea, eta horretarako bihardien erabakiak hartzen dira. Udalak, Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak Estatuak, Europar Batasunak osatzen debe hau, baina hala ere EAEak eta Estatuaren arteko harremana mantentzen da. Eta hauen eginkizunak dira zergak ezartzea, arauak finkatzea, egoera ekonomikoa egonkortzea, errenta banatzea eta ondasun publiko bat finkatzea. Kupoa da Euskal urtero estatu ematen dutan kopuruak eta erabiltzen da gastu orokorretarako transferitu ezien konpetentzien gaitxik eta erabiltzen da defentsarako, erregian etxien mantenimenturako, kanpo horrezkotzarako, gero kongresuan senatuaren ministerien mantenimentu eta infrastrukturen mantenimenturako eta bendia portuan abet bat. Gipuzkoako biztanleek jasotzen dituzten zerbitzu publiko gehienak Euskal Administrazio Publikoak eskainitakoa dira, baina beste batzuk estatuak eta Europar Batasunak ematen dituzte bere eskumenekoa direlako transferitu bai derelako. Euskal Autonomia Erkidegoan eta Estatuan artean dago itun bat, eta itun honetan arautzen dena da eren arteko finantza eta zerga harremanak, eta baitza honen bitartez hitzen dena da kontzilioko babesa eta errespetua foru lurralde historikoei eman, eta bere lurraldeen zerga sistema propioa sartzeko, mantentzeko eta arautzeko gaitasunak lortzen dira. Foru Aldundiek zerga sistema propioa izateko eskumena dauke, eta hori dago oinarrituta Euskal Autonomia Erkidegoko estatutuan hartzen da ben 3/1999 lege organikoa. Eta guzti honekin helduga ondorio batera, eta ondorio hau da herritarren beharrak asetzeko beharrezkoak diala zerbitzu publikoak, eta horretarako zergak ordaindu behar dira, bestela ez dira gure beharrak asetzeko. Eta hau izan balana sektore publikoaren erakundei buruz, eta ontsen iruzur fiskalei buruz azalduko txogu beste informazioa.